Amarrekin eta sekulako ekaitzarekin irabazi zuen atzo Realak Zeltaren aurka anoetan, arratsaldeak beltza zirudien eta beste kolore bat hartu zuen, 80. minutuan, garaipen horrekin Markel, ase sentsazioa berriz ere irabaztea. Ez dakigu anoeta dan, mataratzo dan, oiartzabal bera dan, baina Real honek bolada onarekin jarraitzen du, eta espero dugu berdin jarraitzea, ez egisa da, mataratzo etorri zenetik Realak beste aurpegi bat duala, eta benetan pozgarria eta benetan ez dakit ilusioz beteriko astia izango dugu aurretik. Bai, kontziente gara, edozein momentutan aldatu daitekela, orain egin duen moduan Realak, ez, dinamikak egun batetik bestera aldatu daitezke, baina orain momentuan 10 puntu, 12tik ligan mataratzorekin, taldeari beste energia bat ikuste zaio, taldeak entrenatzailearen mezuan sinesten du, eta hori zelaian ikusten da, eta zorionez emaitzetan ere oraingo aste honetan ikusten da, ez? Eta benetan beste talde bat dirudi. Bai, egisa da sortea azkenengo partidatan, gure alde izan dugula ez, egisa da, txartel gorrixe ikusita gero analizatuko dugu beto. Baina Realaren partida, etzala bat ere baikorra ez, eta ikusten dugu nola bigarren zatian Reala ilusioz beterik eta ausart ateratzen dan, eta horrek bidaltzen du garaipenera ez. Orduan nahi badozu, 11kotik hasi gaitekez, txaleta ikusi genuen lehenengo 11ko horretan, eta zubeldia ordezko. Bai, eta ez da lehenengo aldia, ez? Lau partidu honetan, dirudienez, edo nik uste dut behintzat mataratzok 15, 16, 17 jokalari izan nahi dituela entxufatuta datozen hilabetetarako, eta orduan rotazio hori nabarmentzen du ligan batez ere ez. Atzean Jon Martin da fijo orain arte, Kaleta eta Zubeldia tartekatzen dira, eta gero zelai erdian gauza interesgarri eta berri bat ikusi genuen, Turrientes eta Gorrotxa lehen aldiz Euskarri bikoitz horretan, ez? Bai, eta lehenengo aldiz biak asistentzia bat ematen zutela partida berean, ez? Horrek asko ez aipatzen digu, azkenian, jokalari gaztiak dira, eta benetan pivote bezala biak batera jokatzeko kapaz baldin badia, beste euskarri bat edo beste baliabide bat ematen dio Realari, aurrera joateko ez. Gero Susitx ikusi genuen berriro ere aurrian, Bryce ordezko bezala, eta nik uste geixen hoi harritu zigun albistea, haien ikusi genuen esker lateral horretan. Bai, azkenean Sergio azken orduko baja izan zen, ez dakigu Samamesen egongo den edo ez, baina dirudienez ez du arazorik izango bueltatzeko, eta oso partido sendo egin zuen haienek, egia esan Zeltak bandetatik batez ere arriskoa sortu zuen, Brian Zaragozaren bandatik, beste bandatik ere erasote zuen, eta hor Reala adi egon zen eta partida sendoa egin zuen etxaurikoak. Lehenengo zatia esen ondo hasi, ze lehenengo jokaldian ia atzetik jarri ginen ja marka joan, ez dakit tentzio falta izan zen edo Reala etzen ondo sartu partidura. Baita gainera ikusita Zeltaren plantamenduan nolakoa dan, bazkenean erabaki horiek dira partidak irabazten dituztenak ez, Mataratzok beste partida bat planteatu zuan, Reala ausart bihurtuz eta azkenean atzian sartu gabe, eta egisa da, pena bat zara, azkenean atzen aldira bat eta hots joan da, zure etxian jokatzen eta 11ekin lehenengo zati amaitzen, bigarren zatirako plantamendura guztiz aldatzen dela ez. Baina ala eta guztiz ere ikusi nola bigarren zatixan, aurreko partidan gertatu zan bezala, Barsaren kontra, Reala 5 jokalariekin atzean jokatzeko prest dagoela, eta benetan sistema polivalente hori ikusten ari gerala Realian. Bai, aldaketa batzuk eman ziren, ze Mataratzok ere aipatu zuen partiduaren prebian, partiduaren aurretik, Zelta oso talde landua dela eta mugimendu asko, mugikortasun handia duela barrutik, baloiarekin oso ondo dakite jokalariek zer egin, eta horrealak lan handia zuen. Egia esan, hasierako minututan kostatu zitzaion horri aurre egitea, gero retoke txiki batzuk eman zituen Mataratzok eta Realak aurrera pauso bat eman zuen batez ere Oyarzabalen golarekin, eta gero zuk aipatu duzun moduan, horrelako partiduak normalean detaile txikiekin aldatzen dira edo erabakitzen dira, eta kasu honetan detaile erabakigarriena
alde batetik Oiartzabalen golak, eta bestetik txaletatzaren txartel gorria atxeen aldia heltzear zegoela, azkeneko jokaldian guzti soberan zegoen. Bai, azkenean ikusten dugu nola Reala azkar reakzionatzeko kapaz dan, ez? Denboraldi honetan, eta azkenean bat gutxiago izan da, gero gola jaso eta minutu erdira gola sartziak, ba asko eskertzen dio taldeari eta partidari bere, ez? Gero ikusi nola ez ziren atzian sartu ere, ez? Azkenean Odriozolak denboraldi honetan, ba ez dakit ikusten ari da bolada oso nian da hola, eta batez ere oso ondo ari dela irakurtzen nola joan behar dan partida, ze ikusi guen berriro ere penaltixa provokatu zuela, eta azkenean plus bat ematen dio Realari horrek, batez ere jakiteko Aranburu ez da hola bakarrik alde horretan. Hori da, nik uste dut partiduaren gioia atxeen aldian guztiz aldatu zela, Mataratzok hori bazekien eta horregatik aldatu zuen eskema, 5-3-1 bat jarri zuen hor batez ere pixkat atzerago defendatzeko, ze oso zaila zen zeltari eustea zelai erdian, eta gero garantzitsuna izan zen Realak baloia berreskuratze zuenean, edo behintzat zeltak utxe egiten zuenean, baloia askarrez galtzea, eta hor oso garrantzitsuak izan ziren Luka Suzic, alde batetik, sorpresa handia bere berreskuraketa, Mikel Oyarzabalen partidua baloia eusten brutala izan zen, Pablo Marin zelaira sartu zenean ere oso ondo aritu zen eta oso ondo ulertu zuen jokoa, orduan, argi zegoen zelta areatik hurbil ibiliko zela, eta Realak hor eusten jakin zuen. Bai, batez ere parekatu zuelako, ez? Bosten kontrako area barruan, eta norgehiago gehienak Realak irabazi zitxun, eta nik uste defentzan izen garbixa ari gerala izaten aurten, ez? Jon Martin, 7 lehietatik 7 irabazi zituen, eta ez dakigu bigarren zentral bezala Zubeldia edo Txaleta dauden, baina dakiguna da Jon Martin badaola eta egongo dala. Azkenean bere azkenengo partidak oso onak izan dira, eta ikusteko Matarazzo iritsi zenetik zer aldatuan Realean, azkenengo 2 partidatan Realak 10 jaurtiketa inzitsuan atzoko egunean, Barsaren kontra 7 eta bien aldian 5 gol sartu ditu. Osea, jokaldi gutxirekin asko ari da lortzen Reala, eta azkenean hori izan da denboraldi honetan eskatu duguna, ez? Iristia garrantzitsua dela bai, baina iritsi eta gola sartzia ere eta jasotzia. Bai, ikusiko dugu efektibitate hori iraunkorra den, ze oso zaila da, ez? Atzo adibidez, bai. Noski, 2 jaurtiketa dira area kanpotik, Oiartzabale gainera normalean ez du txutatzen, ez du jaurtitzen area kanpotik, eta atzo 2 egin zuen, 2 sartu zituen, hau da, 2 jaurtiketatik 2 sartzea oso zaila da, eta batez ere euneko hori mantentzea partietan zehar oso zaila da, helduko da momentu bat, non Realak ez duen sartuko, eta hor, are gehiago nabarmendu beharko da lan defentsiboa, ez? Osea, azkenean Mataratzok heldu zenean lehenengo gauza aipatu zuena edo lehenengo tarikoa lan defentsiboa izan zen, eta ikusten ari gara Reala golak enkajatzen ari dela, baina behintzat gol gehiago sartzen dituela. Ez dakit helburua guztiz betetzen duen, baina lana behintzat badago. Gaina, lehiakorra izaten nointxe aipatu dozuna, argi ikusi izan Txaletaren sarrera eta gero, ez? Ikusten nola Matarazzo atzian dagoan ospatzen, hori, lehiakorra ari dela izaten taldia. Ospatzen, Bai, ospatzen. Gero ikusten da txartel gorri garruia dela. Benata guztiz ere, hori da azkenian duelo horiek irabaztian dago gakua, Getaferen kontra ikusi genuen, Osasunaren kontra ikusi genuen, eta atzo berriro ere ikusi genuen, azkenian real lehiakor bat ikusten ari gera, eta ondorio bezala, ondorioekin hasteko, dinamikarekin jarraikortasuna mantentzia, izango da gakoetako bat, batez ere datorren nik uste ilusioz beteriko hilabeterentzat, ez? Bai, eta batez ere, meritu handia dauka, nik uste dut, Mataratzoren kudeaketak edo gestioak, azkenean aldaketekin ikusten da. Orain arte, 11, 12, 13 jokalari egon dira amaikakora sartzen, dinamika horretan, minutu askorekin, baina Matarazzo lortzen badu, Odriozola bezalako jokalari batek konfiantza berreskuratzea eta taldeari ematen ari zaiona ematea, edo adibidez Pablo Marinek bere rola ulertzea eta
orain arte eman ez duena ematea, hori meritu handikoa da, eta hori lortzen badu Realak positiboan pentsatzeko arrazoiak izango ditu. Nik uste dut hori klabeetako bat izango dela, aldaketak funtzionatzen ari dira orain arte, ikusiko dugu hemendik aurrera funtzionatzen duten edo ez, baina ondorio bezala nik ere hori aterako nuke ze benetan meritu handikoa iruditzen zaiz. Bai, azkenean ikusten ari da jokalari guztiak ari dela parte sentitzen eta ez dela bakarrik 11koren kontua partida irabaztea, baizik eta talde osoaren kontua dela, danak entxufautu behar ditugu, eta azkenean partida asko dira, gero iritsiko dira noiz behinka bi partida aztian zehar, eta zuk aipatu duzun bezala 15, 16, 17 jokalari jokatzeko prest izatea, eta batez ere jokatzeko goguarekin izatea oso garrantzitsua da, orduan, hortaz, kudeaketa hori nik uste ere, zuk aipatu duzun bezala, oso garrantzitsua dela, eta benetan Mataratzoren nabarmentzeko zeuze dela. Bai, azkenean, helduko da momenturen bat, non, orain arte dena ondo atera zaigu azkeneko aste hauetan, baina mendik aurrera bate dakiz gertatuko den. Orduan, momentu horretara Reala prestatuta heltzen bada, eta dinamika ona amaitzeak ez badu ekartzen ondoren dinamika txar baten sartzea, hori asko izango da, eta nik uste dut entrenatzaile hau lan ona egiten ari dela hori ez gertatzeko. Hori esan da, oraingo astean derbia tokatzen da San Mamesen, eta nik uste dut horrelako partidu baten ez diola xola orain arte egindakoak, ze dinamikak pixua galtzen dute, eta sentimenduak eta agian urduritasunak gehiago pixatzen du. Bai, partida bakarra da azkenean, ikusi genuen lehenengo bueltan ze gertatu zen, ez? Atletik oso ondo iritsi zen, Reala ez horren ondo, eta Realak irabazi zuen. Hori da, hor dago adibide argiena. Etxian jokatzearen faktoreak ere, asko eragiten du emaitzaren ganez, orduan alde horretatik, gogua eta benetan San Mamesen berriro irabazteko goguarekin ateratzia. Zeltarekin amaitzeko, garrantzitsutzat hartu dezakegun kontu bat, zuzeneko lehiakide baten kontrako golaberaz hori irabazita dugula. Lehenengo bueltan berdinketa lortu zuen Realak azkenengo minutuetan, ustot Carlos Solerren golarekin izan zela. Bai, azkenengo minutuan. Eta hontan, garaipena lortu orduan. Talde hauen kontran, golaberaz hori izateak alde, asko eskertuko dugu denboraldi amaieran, ze nor daki, nor egongo garen, eta, alde horretatik behintzat positiboki atera behar dugu. Bai, atzoko garaipena ezinbestekoa da, beheko aldearekin tartea ateratzeko, eta goikoekin, edo goikoek ez ies egiteko, kasu honetan Zeltak, ez? Irabazi izango balu, pixka bat ies egingo zuela. Orduan, sailkapenera begira, aste onak izan dira, albiste onak dauzkaguz eta aldea errendimendu ematen ari da, eta dinamika on baten sartu da, baina... Aurkariak ere galdu indute gehienak, ez? Betis, Espanyol, Celta... Bai, ez digute ies egin oraindik, orduan nik Mataratzoren mesua partekatzen dut, poliki-poliki ikusiko dugu zer datorren urrengo astean, ze aste potoloa dator, lehenengo San Mameseko derbiarekin, eta ero Kopako derbiarekin Mendizorrotzan, ikusiko dugu nola kudatzen den hori. Oinak lurrean, baina ilusioz pixkatxo bat izateko, bat ditugu aukerak. Orain dela hilabete baino ilusio gehiagorekin ziur. Hori, hola da. Bai.